Akizue, gaueko 12etan jarri dela martxan ja kobrantza sistema, eta gaueko 12etatik goizeko 8:30 arte 5.500 kamioilari pasa dira gure hiru portikoetatik, eta hauek ja bi ate gailua bazeukaten hauetatik 165%. Beraz, horiek ja automatikoaki ordainketa egin dute. Ordainketa ondo dihoa, sistemak ondo funtzionatzen du 100%, eta bueno, ba, duk uste eta hasiera hona eman diogula. Erabiliko da sistema hori soilik 3 tona eta erdiko kamioientzako. Gertaliteke eta gertatu zaigu kasu batzuk bi ate daukatenak abiatu izan gabe. Abiatu daukatenak ez dute inungo arazoik izan. Aplikazioa izango dute bakarrik 3 tona terdik gorako ibilgailuek, kamioiek. Horiek izango dute bakarrik inzidentzia. Ez da guarri horietakoak, 12 kamioi ratzen dira egunero ene batetik. Eta nahi duguna da, ikusirik ardaz transeuropea dela, nahi duguna da ibilgailu horiek ordaintzea. Aintzindaria da, peninsula, bueno, esango duke gehiago Espainiar estatuan, eta uste dugu horrek bat egiten duela Europar direktibarekin. Guk eukiko dugun eragin zuzena gure foru presupostuetan, aurrekontuetan izango da 3 milioi urtakoa. Hemendik aurrera, gipuzkoarrak euren zergakin ordaindu beharrean, kamioiak euren erabilerakin ordainduko dituzte 3 milioiko mantenuak ene batean. Hala, 3 milioi izango dira mantenurako, 3 milioi baita ere sistema bera kudeatzeko, eta beste 3 milioi izango dara inbertsio bereziak egiteko. Ene batek egin behar balima ditu aldaketa batzuk, bere trazadan hobekuntza batzuk, bereziak horretarako joango gira gordetzen 3 milioi biek. Guztira 9 milioi. Dakiguna da, espainiarrak ez diren matrikulak transitoan 160 direla, eta espainiarrak diren matrikulak 140. Kontutan eduki behar dugu, gipuzkoarrak izango direla, 140 horren parte bat. Baina, espainiarrak ez diren matrikulak 160 da. Horrek esan nahi du, bete-betean, azpiegitura transeuropeoa dela. Ikusten dugu, neurri honekin trasbase bat egongo dela. Ene batetik, AP batera. Trasbase horren estimazioa, bide giren plan ekonomiko finanzioan, zenbaki batzuk emate ditu, egiten dugun aurreikuspena da, 1500 kamioi pasatuko direla. Ene batetik, AP batera. Eta horren estimazio ekonomikoa da, gutxo gara bera, urtean 10 milioi euro gehiago kobratuko direla. Aparte, kobratuko diren 9 milioi zuzenak. Baina, diot, 9 milioi zuzenean APN batean barkatu, eta gero, trasbaseak ekarriko dizkigu, estimazioa egiten dugu, ekarriko dizkigula 10 milioi gehiago.